pentsetan zabi horrek eta bi horatzen eta oin dela 7 urte. Bueno, ikusten azken pian da ikastea, ez? Azken egurra jarlo guztietatik da ikastea, eta baina ez ikastea igual edukin aldetik edo ikasgai zehatz batetik notuta baizik eta da, bere buruaren inguruko ikasteko aukera izatea. Ideia da azken finean, bueno, ohikoak ez diren estenatokietan jartzea ikasleak, haiek, egoera horietatik ikasteko eta ikusteko baita bez, beste nolako errealitatea dago zan, zekin pertsona bat dutera zego. Bai dala. Ez que eurek esaten da, bez da, guk uste dugula. Ez que galdetzen esaten da, Jose Ondo, ez que aldatu dozta bizinoa, ez que jorain badak izer egin nahi dodan nagusitan, holako gauzak urtero entzuten dugu. Eta horrezagatik ba, nahi dugu jarraitzea, bai da, da oso ondo. Ba, ego ginen erlijioko klasean eta eskein jozkoen aukera. Eta, ba, ez dakit, iruditu jaten oso ekitza polite, baina, bueno, bai, hori, iruditzen oso polite da, iruditzen, ba, guztu gutxin jaten. Nire kasuan noa umeekaz jolazten sakean, eta, bueno, ba, lagundu doztaia ikusten nolakoak dizen umeak, nolakotau behar diren, bai, bueno, ondo pasatxe da izin da, zenean euro laguntza. Bai, nire kasuan bai, izin de esperientzia ona eta gozatuko jakan, kostatuko jatan errepikatzen. Bai, uste dut dara oso ekintza aberasgarri bat, eta, bueno, nik beti hitz egingo dut nire kasuari buruz. Eta laguntze umei, azken maten, bastakit, ematotzu zuri bebai, zeu zer, ez dakitzean azaldu. Momentu honetan dabiz, 10 ekintza planteatzen, 10 ekintza ezberdin, beraz, guztietan egotea gatz egiten da. Normalen badaukat pertsona asko konfiantzako pertsonak horretan dabizenak, koordinazio lana garatzeko eta bermatzeko gauzak ondo da osola. Bai, kurtsa hasieran proiektu bakoitzarekin era pertsonalean agartzen naz eta jartzen naz eta bizitatzen dut proiektua berse nolako dan. Baina gero egunero kontasun horretan ez naz egoten. Bai, hau guardu da du nagaz, koordinazioa eta kontaktua. Baina fizikoki proiektu guztietan, momentu guztietan ez. Hori, barikuetan, umetxikiek azor jolazturduetan egoten naz, eta gero barikuetako jolazturduetan doazenean meditatzera behoi joaten naz. Besteetara ez naz joaten.